nik uste zinemarako musikariak garela zinegileak neurri batean. Ez da, hau gidoi gintza bezala da, zu idazle hona izetatik etza gionista hona izango, eta zu musikari hona izetatik ez dakuzu ze izenik soinuan da egile hona. Ze azkenean, burua eki horrezu zinegile bat bezala, ze historia kontatzen egia, ze helburu dauke, zein dizen puntu importantik, nola kontatzen nahi deun, eta bueno, kasu honetan musika jartzen dut, baina berdine da argazki gintza edo erropak edo horrela, eta gaina, bueno, musikako ikasketak eta egin nintzen da bilertine, egin zen dut gidoigintza kurso bat egin nun larrotxenen, ulertzeko ez, gidoiak eta nola egin den, jende zautzeko, eta, bueno, nik uste zinegile buru dauketela. Adolescentzi garen, zazpita eta 3 urte tarte hortan, adolescentzia, bueno. Hor entzun nula musika gexena, zineko musika, John Williams da, Morricone da, Danny Elfman, Jess Newton Howard, Thomas Newman, gero hemen inguruko Pascal Gain, Fernando Velázquez, baina gero aldi berin, Zutagar, da PLT, da Etxe Zukarra, eta gure garaxen da Sorotan Bele, da gara hartan modan zauden musika gexenak. Eta nik uste nire inspirazioen nukleo potola garai hartakoa dela. Eta gero hortik horra, kapak gehitzen jundia, baina nukleoa nik uste hor daola. Nik badakit gutxi gora bera aurreko proiektutatik minutu bat musika egiteko zenbat lan inberdeten. Orduan, halako egutegia montatzen dut, esan ez, bueno, pelikula honek gutxi gora bera hitz egin da gero, zuzendarekin dauzke 40 minutu musika, orduan inberditu da horren beste minutu lan. Da esate, eguneko inberdet minutu eta erdi musika, 2 minutu, loko zoze. Eta orduan nila badakit egunin sartutekun, egunin bukatzako ekibertela horren beste minutu musika ende, gutxi gora bera, ez da halako zorrotza. Eta orduan horrek sortzen du halako presio bat aurra segitzeko, ze bestela enegezu, eskezatia etza gustatzen eta hau mejoratuko nuke eta enegezu holaxe infinito arte. Eta nola epea dauden eta lana bukatu berdan, hori izaten da proiektue ja martxan daunin. Horren aurretik izaten da gidoia letu, gidi musikela pentsatu, eta hori izaten da halako lan bat pixket gexo inkubazio lana, ez da jarrita zuzenen bezik da, pentsatuta gora bere hon, eta pasira jun, eta hau zer da, eta nola antolako dau, eta holako zenbait gauze. Eta baita izaten da referentziak entzuteko, ez bazaten da, zer da, abenturazko pelikula bat, topatzen ditute abenturazko soinu bandak, eta hoxek entzuten jun, eta bueno, horrek guztuten du halako pozo bat, nun baiten. Eta izaten da halako prozesu kuarapilotxu eta nazia, orkesta izu garbi zer ikusten, mile gauze probau, dana grabau, gero mobile gainin egitzen ez beti, pasiran nikonin, grabatu jende, okumunea juten izenin, o frigorifikoa juten izenin, edo zer gauze, okurtzen zetela, mobilean grabatzen dut, eta hor gelditzen da, batzuk erabilgarri seiz, beste batzuk ez, eta behin nazpila hori dana garbitzen juteanin, ja tema geroak itxedo dela, orduan azten da, lehen osan dizuten lan hau ja pixket zorrotzago. Gaur goizin pentsatzen honez, egon berko lekela hitz bat esateko disfrutatuz eta sufritu batera. Ez da gitu, nik imaginatzen denin ez mendizalia, bueno, ez esatezu, mendira noa eta borondatez jutezea, demorazun nekaute eta hotza eta bueno, abantzeko zehose. Prozesu dana da disfrutagarria eta aldi horren sufrigarria. Momentoik ederna diz, asmatzezunin, ozuk izatezunin, ostras, hauxe da, ez? Halako, ez da momentu eureka, baina, bueno, antzeko zoze, ez da eureka, ez dakizu seguru, gero zuzendei guztago zakon, handik bi astea entzun dezatezu, baina, desastre. Baina, momentu hori, eta gero da, grabatzen dezunin, eta ondo juten da, klaro. Eta, okarna da, erabaki hartzea. Importantea da, ze pelikula osun zehar, koherentzia mantentzeko tema sexona berdebe, orduan bi hiru aukera aldi mazketzu apostu jokua esatezu, hau izango da. Seguru? Ez dakipe, edo hau, eta orduan hori erabakitza nik kostatu itxezat asko. Magaia ez erotuta dago! Galbidera garamatzazu! Zuzendariak eta nik buruan genituen halako sonoridade hori lortzea. Obra sinfonikoa, handia, abenturazkoa. Eta abenturan esentzia hori musikan antzematea.
oso zaila da, abenturazko pelikula bat, eta gero musika txiki aldin ba, pues ez, eta orkestakin garbi genuen, orkestakin grabatzen egin genula, eta sonoridade hori lortzen egin genula. Hori zen da, garbi genuna eta hor jarri dugu fokoa. Eta gero nire fokoa beti zeten da koherentzia mantentzea. Osa, gauzek sonatu behar du benin, da ez edozein lekutan, da ez edozein modutan. Progresio zua ikusten juneiz, eta gaina dialogo danak azkenen buruz ikizti jozu, hainbeste mila aldiz ikusite, eta gero egitea da puntu bat da ona, eta animazioan bereziki, osa, nik ikusten de pelikula dialogokin, eta musika jartzen dut, baina ez dago soinuik, eta gero soinua jasartzen da. Eta gero hor dago, gerra tres bandas, porque dago soinua, dialogoak eta musika. Eta hor beste burua izaten da. Hori izaten da beste puntu desatxekin bat. Ze azkenean, 3 pertsona bade, bakoitzak ikuspegi ezberdina eukilezke, eta hori dana modu razonable batein. Baina beti garbi izen berduna taldiek, helburu pelikula dela. Osa, helburu ez da nire musika entzutea, edo haren soinua entzutea, edo ez da azkenean da zerrek laguntzen dio pelikulei da zerrek ez. Ekarpen bakarra izan beharko luke narratiboki laguntzea. Historia kontatzeko lagungarri izan beharko luke. Beste gauza gero historia kontatzeko ze behar du. Batzuten beharko du halako girotze lana, beste batzutan beharko du oso garbi markatzea pertsonaian evoluzioa, beste batzutan beharko du halako kontekstu lan bat egitea ez, pelikula historiko aldin bada, edo futurista aldin bada, edo kontrako egitea, edo bueno. Baina garbi izan beharko luke, pelikula don erozerrek balioko beharko luke historia kontatzeko. Eta beste dana, ez ditut zango sobran da honik, baina azkenin da ez, kamera hola jartzezu, zeba jartzezu hola. Dialog hori zeba da hor, azkenean musikain berdina, musika hori zertako da hor. Eta gaina musikak da pantalla eta ikuslean artean jartzen den halako film transparente da bezala, baina horrek egiten duena da ikusleak ikusten duen irudia eraldatu egiten du. Eta ez dago musika neutrorik, ezin duzu jarri, esan musika neutroa jarri, zer da musika neutro, ez dago musika neutrorik, orduan. Jartzezula ikusleek gauza ezberdina ikusiko ditu pantailan eta historia ezberdin bat ikusi leike. Orduan, responsabilitateko lana da, bai zuzendariana eta bai musikariana, hor jartzen dena, zentzuek izatea, momentu egokian sartzea eta kontatu berduna kontatzen laguntzea.